Eta ongi etorri txirrindularia websaiora. Gaurkoan astebete atzera egingo dugu eta erlojupekoei buruz hitz egingo dugu. Eta horri buruz hitz egiteko, esan bezala astebete atzera egingo dugu Gervaisen oroimenezkoari, bertan Gipuzkoako erlojupeko txapelketan bizi izan genituen momentuk eta batez ere nola funtzionatzen duen erlojupeko batek azaltzeko gogoratu Gerbais bakarkako erlojupeko bat dela, eta txirrindulari bakoitzak bere ohiturak, bere maniak ditu. Beraz, goazen ezagutzera nola prestatzen diren egun hain berezi hauek, ze egia da batez ere Euskal Herrian gainera oso eskazak izaten direla horrelako probak. Baina lehenago, goazen errepasatzera errepidetan zer gertatu den asteburu honetan, ze badakagu asko kontatzeko. Hasteko goazen afizionatuekin, aste honetan bi afizionatu lasterketa izan ditugu. Larunbatean, arratsaldean Tolosan, abiatzen txapelketari bukaera eman genion azkeneko probarekin, Tolosako lasterketarekin. Bertan, Sal Setien Kretien Quebeceko txirrindularia garaia izan zen, Laboral Kutxa taldekoa, bakarrik helmugaratuta, eta horrela bukatu zen abiatzen txapelketa. Egia da protagonistak ez zeudela, Espainiako txapelketetan zeudelako Euskal selekzioa, Nafarroko selekzioa edo beste hainbat selekzio errepresentatzen, baina bai partaidetza ona egon zala eta azkenean Sal Setien izan zen garaia. Eta horrengo egunean Euskaldun txapelketari egin genion gizonezkoen esparruan Berriatuan izan genuen lasterketa, 127 kilometroko ibilbidearekin Berriatuko zirkuito klasikoa, Berriatua, Lekeitio eta Ondarro artekoa, 3 itzuli eman behar izan zioten txirrindulariek, eta laugarrenean Mendeza jo eta gero azkeneko malda txiki bat, azterkako malda ego zuten helmuga izateko. Bertan, berri bere garaile Sal Setien Kretien izan zen, erakutsiz maila oso ona hartu duela dagoeneko, bera bi hiru hilabete daramatza hemen Euskal Herrian, Laboral Kutxarekin lehiatzen, bere jaioterrian eta batez ere Estatu Batuetan profesionala da, baina orain COVID garaia ez daudelako lasterketak, ona etorri da bere bikoteekin, hemen bizi dira, eta afizionatu mailan lehiatzen da. Afizionatu gutxita juniortara jo behar dugu ere, ze eurek ere bi lasterketa izan dituzte, lehenengoa larunbatean Obano zen, Euskal Herria txapelketaren baitan, Aimar Berangok irabazi zuen lasterketa, Erreniegara hainbat aldiz ziren txirrindulariak eta ihesaldi bat sortu zenean, Aimar bertan zegoen, eta azkeneko itzulian dena hautsi zanean Aimarrek erasoa jo zuen eta bakarrik iritsi zen helmugaraino. Eta horrengo egunean, igandean Urretxun juniorren egun handienetakoa izan genuen. Euskal Herrian ospatzen den UCI junior proba bakarrak gizonezkoentzat, eta bertan Gipuzkoako klasiko honetan atzerriko hainbat talde etorri ziren, bai Espainiatik, bai Frantziatik, Holandatik, Hego Amerikatik, partaidetza handia izan genuen, baina batez ere nabarmendu behar dugu Portugal. Portugal izan zelako 3 talde ekarri zituen herrialdea, baina batez ere Portugaletik etorri zalako irabazlea Antonio Morgado, txirrindulari gaztea, Bairrada taldekoa, izan zen garaile, egia zen lasterketa osoa atzerriko taldeek kontrolatu zuten eta ihesaldietan ia gehienak eurak zian. Euskal Herritarrek ondo egin zuten, lehenengo euskalduna Iago Agirre Donosti aldea bizikletan taldekoa izan zen, baina egia zen pauso bat atzera egon ziren Portugal, Frantses eta Holandesengatik. Eta errepasoa bukatu baino lehen Lanuziara eta Epinalera begiratu behar dugu. Epinalen esan behar dugu gure txirrindulariek ez zutela protagonismo handirik izan, Frantziako txapelketetan badakigu ze maila handia egoten den, eta ez zuten protagonismorik lortu Euskal txirrindulariek. Nabarmentzekoa bai, ez Zilbarte ihesaldian ibili zela Frantziako profesional txapelketan. Baina Lanuzian bai, Lanuzian dominak nun nahi nik etorri dira. 23 urte zazpiko txapelketan,
txapelduna euskalduna izan zen. Igor Arrieta, Nafarroko selekzioarekin denborariko onena markatu zuen, eta podiumamen ere beste euskaldun bat izan genuen Enekoitz Azparren. Nesken txapelketan, erlojuaren kontrako txapelketan, noski Lourdes Oiarbide ere podiumean egon zen. Eta gizonezkoen profesional lasterketan beste txapeldun bat izan genuen. Jon Izagirre, erlojuaren kontrako Espainiako txapelduna da hemendik aurrera. Beraz, 3 lasterketa euskaldunak podiuma guztietan eta Euskal Herriak bi txapelketa irabazita erlojuaren kontra. Eta lineako proban ere beste hainbat txapelketa irabazi genituen. Batetik lehenengoa profesionalena, Omar Farilek, Astanakoak, irabazi zuen profesionalen txapelketa sprint oso indartsu batean. Hirugarren beste euskaldun bat izan genuen, Ales Aranburu, gogoratu Ales hemendik aste honetatik aurrera turrean izango dugula lehian. Eta emakumezko profesionaletan ere podiuman izan ginen, Ane Santesteban Oriretarrarekin, berak bigarren egin zuen Mami Garzia Mallorcarraren atzetik. Eta bukatzeko 23 urte zazpikoen proba, Iban Kobok kantabriarrak irabazi zuen, Lizarte taldeko gogoratu, eta 3. izan genuen euskaldun bat, Unai Iribar. Azkenean, Espainiako txapelketan badaukagu lerroburu nagusia dela euskaldunak podium guztietan egon direla, eta hori dela garrantzitsuena oraindik ere erakusten jarraitzen dugulako gure herrialdea zenbat egin dezaken. Eta orain bai, guazen gaurko gaiarekin, erlojupeko buruz hitz egingo dugu. Esan dizuegu, Gerbaitzen egon ginen urtero bezala. Gerbaiz, proba mitikoa, Ezarna Zabalen ospatzen dena, Gipuzkoako erlojupeko txapelketa, bakarka, eta bertan maila guztietako txerrendulariak izan genituen, batetik juniorrak, eta bestetik 23 urte zazpikoak eta eliteak, bai nesketan, bai mutiletan. Eta ranking edo sailkapeni begira ez da proba benetan sonatua edo garrantzitsua, baina Euskal Herrian lehiatzen den erlojupeko bakarritakoa da, eta batez ere juniorrak parte hartzera iristen dira rankingangatik, hau da, urtean zehar lortzen dituzten puntuak azaretan balio diete gero Gerbaiz lehiatzeko, beraz garrantzitsua da ze Gipuzkoako junior honenak daude. Eta batez ere garrantzitsua da ematen zaion mimoa eta estimuangatik. Talde guztiek ondo prestatzen dute, ibilbidea ondo ezagutzen dute, eta lan handia egiten da Gerbaiz atletikan. Aurten juniorretan izan dugu albiste ikaragarria, lehenengo 5 aurretik zegoen errekorra hautsi zuten, baita ere esan behar dugu aurten errepidea asfaltatu egin dutela, eta askok zeritzoten arrazoi hori zara errekorren arrazoi nagusia. Lehenik errepidea nahiko hautsia segon, zulo askorekin, orain dana konponduta dago, eta asko azkarrago eta lasaiago ere joan daitezke txerrendulariak. Afizionatu mailan 2 txapeldun izan genituen, Enekoitz Azparren, gero Espainiako txapelketan 3. egingo zuena, eta Usoa Ostolaza Laboral Kutxa taldekoak biak. Eurek biek egin zituzten denborarik onenak euren mailetan, benetan interesgarria da entzutea nola prestatu zuten eta nola ibili ziren erlojupekoan zehar, egun osoa ematen diotelako erlojupekoari prestatzen zer gozaldu, zer egin goizean, bizikletan ibili behar dira, ze gero esfortzu oso motza da eta gorputzari beroaldia eman behar zaio. Zenbat denbora egon dira hau prestatzen, gogoratu Enekoitz Azparren, Xabier Mikelen Azparrenen anaia, Xabier Mikelek zenbat aldiz irabazi duen Gerbaiz eta zenbat estimatzen zuen Gerbaiz, hainbat eta hainbat egun pasatzen zituela hori prestatzen, bera kronerra da eta krone erlojupekoa hainbeste gustatzen zaionez, pila bat prestatzen zuelako. Horrelako lasterketa nola joaten den ezagutzeko hauena izango da protagonistei entzutea, batetik Enekoitz Azparren, bestetik Usoa Ostolaza eta baita ere Jon Lazkano Laboral Kutxako kirol zuzendaria. Hilabete bat lehenotikan, hilabete eta erdi ere bai, kabra batzuk eman genituen batez ere, giroari begira, giroko erlojupekoa zeukagun eta hori baliatuz, kabrak behin etxean izan dute, eta pixkanaka bai posturak adaptatuz, orduak sartuz, seriak inez, horrela prestatu izan dugu mutilekin, eta neskekin aldiz pixka bat izan da berandu xeo, azken orduko aldaketa batzuk ere bai izan ditugu, eta
uste oso onuragarria da, ez? Disiplina honetan praktikatzea ere bai, ez dago asko, eta zuk esan duzun bezala, dena aprobetxatu beharra da, eta Espainiako txapelketak bertan izan da, test polita da gaurkoa. Azkenian, ni triatloian ibili naiz orain arte, aurten da lehenengo urtia txirrindularitzan nabiena, eta triatloian bai, azken urteetan distantzia erdian zentratu naiz, eta orduan azkenian kontrarrelojiko bizikletak ibiltzen ohituta nago, eta esatia dakat, pixkat nire terrenu edo dela ere bai. Bai, ez da, erlojupekoak lan handia ematen dute bat teknikoentzat bai, eta dena ordutegi baten eraman beharra dago, protokolo batzuk jarraitu beharra daude, bizikletak pasa beharra daude, beti badirudi denborak jan egiten duela, ez da, askotan, eta horregatik denboraren kontrola oso ondo eraman beharra dago, beroketa ere oso garrantzitsua da, eta gero txirrindularia oso mentalizatua urtetzea klabea. Azkenen kotxetik referentziak emate dizute, eta oso mentala egitea. Ze beti esportuak intzaz limitea, eta aguantatu behar duzun metaino. Azkenean erlojupekoak goie dira, ez? Gaurko lana mutiletan, irabaztailea 28 minutu inguruan ibiltzeako lan bat izan daiteke, 28 minutuetan segundu gutxiren barruan egongo da garaipenaren lehia, ez da? Esketan aldiz, kronoan ikusten dut 22, 23, igual 24 agian joan daitekela. Baina hori ez, 20-30 minutuko lan baten azkenean 10 segunduko aldeak izaten dianez eta detaile txiki horietan beretan atentzio handia jarri beharra dago. Astezeako izetik erlojupeko kronan pentsatzen, esnatzea, ateatzea ordu bat rodaje pixkatitea, iristezea, gero gotezea 45 minutu lehenago bai behitik ikusten zirkuitoa dela, eta gero krona baino lehen 45 minutu dela, aztezea beroketa egiten, eta ateatzea dute. Egia esan ere bigarren kronoa da ditetena, lehen urtean prestatu nun Gipuzkoako txapelketare bai inun, eta aurten hau bigarrena izan da. Egia esan enekan erreferentzirik karreran ziar, nijuna izena da, kotxetik esateziena betetzen, eta zentratzen nire zentzaziotan. Ez dut beste distrakzioik egia esan, saiatu naiz ritmo konstante bat mantentzen eta regulatzen ondo 15 kilometro hauek. Hasieran fuerte hasi naiz, eta gero rotonda hartuta, luzea hasi zaiteiten, eta egia esan, mentalki esatetuzun bezala, oso fuerte gomatzea. Da, modeletetan bat asko gustatzea itena, eta hori ni sentitzen naizena, azkenian ni triatleta txirrindulari ez dakizu sentitzen naizen, eta bada terreno bat komoda sentitzen naizena, eta entrenatzeko, preparatzeko gustatzen zaitena. Orain bai, badakizue zer egin behar den Gervais irabazteko, ondo prestatu gauzak eta ondo ibili bizikleta gainean, eta batez ere besteak baino azkarrago. Hau izan da gaurkoz, eskerrik asko zuen erretagatik eta zuen denboragatik, eta hurrengo aste arte.